Jonathan Labillarekin hasiko gara beraz, EHUko irakaslea da, eta ekarri duen hitzaldiaren izenburua honakoa. Joxe Azurmendiren pentsamendu sokratikoaren testu inguraketaz. Eskerrik asko. Lehenik eta behin eskerrak eman nahiko nizkieke Joxe Azurmendi katedrako arduradun eta antolatzaileei eta San Telmo museoari kongresu hau posible egiteagatik, bai. Eskerrak ere zuei ona etortzeagatik eta zuen interesagatik. Joxe Azurmendi ezaguna izan da eta mugarri bat da euskal pentsamenduari dagokionean. Besteak beste, pentsamendua euskeraz sortu egin duelako, bai. Edozein kasutan, nik gaur ez dut hitz egingo Joxe Azurmendiren pentsamenduari dagokionean, baizik eta helduko diot bere obraren alderdi garrantzitsu bati. Hain zuzen ere, Joxe Azurmendik bere karreran zehar pentsamendu unibertsala euskarara ekarri digu, bai, 11 iruzkin eta sarreraren bidez. Hain zuzen ere, kontuan hartuta nire ibilbide akademikoa batez ere filosofiaren historiarekin lotu dela eta bereziki antzinako filosofiarekin, gaur hemen egingo duana izango da, hain zuzen ere, Joxe Azurmendik Sokratesen pentsamenduari egiten dion sarrera iruzkintzea, besteak beste goraipatzeko sarrera horretan aurkitzen ditugun hainbat elementu. Bai? Jakinek Platonen Sokratesen defentsa, ere Sokratesen apologia moduan ezagutu dena, 1989 urtean argitaratu zuen, Julian Peñak itzulia eta Joxe Azurmendiren 80 horri inguruko hitzaurre zabal batekin. Sarrera horretan, ohikoa den moduan, Sokratesen pentsamendua eta Sokrates bera testu inguratzeaz gain, eta bere pentsamenduaren sinopsi bat eskaintzeaz gain, Joxe Azurmendik Sokrates baliatuko du filosofiaren eta filosofoaren simbolo moduan islatzeko. Esango digu, nolabait, Sokrates filosofiaren beraren simboloa dela. Eta lan honetan, Azurmendik, bai, lotuko du Sokrates, filosofia eta filosofoa, krisiarekin. Hau da, balio eta sinesmenen urratze aldi batekin. Hori baliatuz, Joxe Azurmendik erakutsiko digu besteak beste zein den Sokratesen, baina baitere filosofiaren jarrera eta erantzunkizuna testu inguru horretan. Bere sarreran, lehenik eta behin, Sokratesen testu inguratzea egiteko, bere garai historikoaren berri ematen digu, bere aurrekari politiko eta kulturalen berri emate aldera. Bere diagnostikoa lehenago aurreratu dudan moduan oso argia da. Sokratesen garaia, krisi garaia edukiko genuke. Alde batetik, aipatu beharra daukagu, Sokratesen garaia, eta batez ere Atenasen loraldia, lotzen dela oso modu estuan Periklesen demokrazia edo agintaldiarekin. Baina baitere, aipatu beharra daukagu, Atenasen gainbera, Periklesen agintalpean hasiko duela Atenaseko hiriak. Bestalde, nabarmentzekoa da, Peloponesoko gudak hiriak kanpokaldetik kolpatu eta xahutuko duela. Aldiz, barrukaldean, kontserbadore eta aurrerakoien arteko barne liskarrek hiria zartatuko dute. Horrekin batera, kontuan hartu behar dugu, oroar, greziar kulturan, garai horretan, hain zuzen ere, Kristo aurretik 5. mendean, arrakala bat sortuko da, zabalduko da. Alde batetik, tradizio zaharra daukagu, tradizio zaharra irudikatzen dute edo ordezkatzen dute besteak beste Greziako irakasle eta jakintsu zaharrek, bai? Homero eta Hesiodo eta euren epika eta euren kantuak zabaltzen dituzten 11 rapsodak. Horiek oraindik hirian ditugu, bai? Baina bestalde, esan dezakegu garai horretan pentsamenduari dagokionean, bai? Esan oizaie agente kultural, edo agente kultural berriak edukiko genituzke, kultura eta pentsamendu hildo berriak zabaltzeko asmoz. Horien ordezkari nabarietakoak izango lirateke sofistak, baina baitere hainbat mediku. Bada, aurrerakoien eta konservadoren arteko borrokek,
bai, nolabait Atenaseko giroa eta Greziako giroa oro har naspilatuko dute. Egoera nasi hori oso ongi irudikatzen du Sofoklesek bere Antigona obran, bai? Alde batetik edukiko genuke Antigona, zeinak sutsuki defendatzen dituen lege zarrak eta tradizio zarrak, eta bestetik edukiko genuke Kreon, hiri berri baten aldeko apustua egiten duenak. Bai. Testuinguru horretan, Azurmendik identifikatzen ditu zeintzuk diren Sokratesen bi bereizgarri nagusiak. Alde batetik edukiko genuke Sokratesen atopia, Sokratesen lekurik eza, eta bestetik edukiko genuke galdera, edo Azurmendiren hitzetan itauna. Bai. Ezaugarriok Sokratesenak izango lirateke, baina areta zabalago, edo areta orokorrago, esan genezake filosofiarenak berarenak izango liratekela. Sokrates atopikoa da, lekuz kanpo agertzen da, bere herrikideekiko, hau da, absurdo moduan azaltzen zaie. Eta hori horrela da, ez delako ezein tradiziotan lerratuko. Ez atzerakoien alde, ez aurrerakoien alde. Aitzitik, bi tradizio horiei kritika oso sakona egingo die. Horren isla, nabarmena, ala nola Platonen bi obratan edukiko genuke. Alde batetik aipatu nahi nuke Platonen Ion dialogoa, eta bestetik Platonen Fedro dialogoa. Platonen Ion dialogoan, Sokratesen solas laguna izango da, hain justo, Ion Rapsoda. Ion Rapsodak Homeroren kantak zabaltzen ditu, eta zentzu horretan esan dezakegu ordezkatzen duela, antzinako jakintza, bai, edo antzinakoen kultura bera. Nolabait, Sokratesen asmoa izango da obra horretan ikustea, ea zergatik esaten dugun Homero eta Hesiodo greziarren irakasleak zirela, eta ea zergatik jakintsuak ziren, eta euren obra, epika, jakintza. Bada, Ion sari poetiko bat irabaztetik dator, bere buruaz oso harro eta ziur, baina Sokratesek eskatuko dionean, ea, zergatik Homeroren obra jakintzatzat hartu behar dugun, eta ea, Homero zertan den jakintsu galdetzen dionean, gutxinaka Ionen jarrera aldatuko da. Jakina den moduan, bera saiatuko da jakintza hori irudikatzen, nola eta abesten. Bera, abeslaria da, eta saiatuko da, bere jakintzaren berri ematen, abesten. Sokratesek ez dio utziko. Eskatuko dio justifikatzeko ea zergatik esaten zaien abesti horiei jakintza direla. Bai? Elkarrizketak aurrera egiten duen hala, Ion ez da gai izango jakintza horren berri emateko, jakintza hori justifikatzeko. Eta zentzu horretan, Sokratesekiko haserrea piztuko zaio. Sokrates xelebre baten moduan ageriko zaio. Zein da Sokratesen estrategia poesiaren balioa gutxiesteko? Homerok eta Hesiodo justifikatzen zuten euren jakintza hirugarren bati egotziz. Poetek esaten zuten euren mezua ez zutela beraiek sortzen, erabat, baizik eta mezu hori jainkoengatik zetorrela inspirazio poetikoaren bidez. Hau da, funtsatzea edo justifikazioa egiten zen hizlariaren edo jatorriaren autoritatearen arabera. Rapsodak gauza bera egingo luke. Nik abesten dudan honek kalitatea du, hain justo Homerorena delako. Bada, Sokratesek eskatuko dio, berak justifikatzea bere hitzekin ea zergatik hori den jakintza, eta poeta ez da gai izango. Orduan, dialogo horretan esaten dugu Sokratesek kultura zaharra kritikatuko duela modu oso nabarmenean. Badakigu beste obra batzuetan, ala nola Hipiasen, ala nola Gorgiasen, ala nola Protagorasen, kultura berritzailearen aldekoak modu zuzen batean kritikatuko ditu. Edo nola ere nik nahiago izan dut ona Fedro ekartzea, naiz eta Fedro ez izan ezertan aditu edo ezertan ospetsu. Fedro hiritar arrunt bat izango genuke, baina hiritar arrunt hori, kultura berritzaile eta abanguardistarekiko oso zale amorratua izango litzateke. Dialogo hau ekarri dut, hain zuzen ere, Sokratesen estrategia ondoko izango delako.
elkarrizketa osoan zehar, berritzailea den gauza oro modu oso gogorrean kritikatuko du, eta aldiz, antzinatetik datorren jakintza, iturri, oro, txalotu eta goraipatuko du. Besteak beste zer goraipatuko du? Inspirazio poetikoa. Hain zuzen ere, ion dialogoan kritikatu duen hori. Horren aurrean, bai, batek pentsa lezake, Sokrates kontraesanetan erortzen dela. Baina iruzkinlariek modu oso egokian islatu dute nolabait egia esan hori ez dela gertatzen. Baizik eta Sokratesek bere diskursoa moldatzen duela aurrean duen solas lagunaren arabera. Tradizio zaharraren defendatzailearen aurrean, tradizio berrien alde egingo du. Tradizio berrien aldekoaren aurrean, hain zuzen ere tradizio zaharraren alde egingo du. Zertarako? Nolabait aurrean duen pertsona zirikatu edo xaxatzeko, bai? Zertarako berarengan nolabait gogo eta pizteko. Zentzu horretan esan dezakegu Sokratesek bere burua beti eraikitzen duela ad hominem, bai, bere solas lagunaren arabera eta kontrakorrontean. Hain zuzen ere horregatik Sokrates agertzen zaigu pertsonaia xelebre baten moduan bere irikiden aurrean. Sokratesen bitxikeria hori, Sokratesen xelebrekeria, Platonen dialogoetaz gain, Aristofanesen odeietan ere oso nabarmena izango litzateke. Edozein kasutan, eta Sokratesen defentsa eskuartean dugula kontuan hartuta, agian gehiago konbeni zaigu erreparatzea Sokrates historikoaren bizitzaren amaieran. Jakin badakigu, Atenasen 30 tiranoen agintaldipean, Sokratesek heriotza pairatzeko arriskua izan zuela, hain justo, esaten da, Sokratesek ez zuelako onartzen gogo honez egitea agintariek agintzen zioten edozein gauza. Agintariek zerbait agintzen zioten, eta berak hori ongi funtsatua bezala ikusiko ez balu, berak ukatzen zuen. Zentzu horretan esaten da tiranoek akabatu nahi izan zutela. Edozein kasutan, badakigu erregimen horrek oso denbora urria iraun zuela, urte bat baino gutxiago, eta Sokrates ez zuten akabatu. Edonola ere, demokraziaren berrezarkuntzan, Sokrates heriotz zigorrera kondenatua izan zen. Hain zuzen ere, gazteak gaiztotu eta jainkoekiko jarrera desegokia edukitzeagatik. Ikusten badugu salaketa ikusi dezakegu Sokratesek ez duela zehatz-mehatz krimenik egin. Baizik eta salaketa horren atzean egongo litzateke Greziarren eta bere irikiden jarrera ezkor bat Sokratesekiko hain justo deserosoa zaielako. Hau da, tiranoen agintaldipean, bai demokrazian Sokratesen bizitza arriskuan dago, eta azkenean hil egin zen, hain justo agintean dauden horientzako, bai, arriskutsua edo deserosoa delako. Hori zergatik da? Funtsean Sokratesek jendeak argitzat jotzen duen hori, adibidez, Homero eta Xedo jakintsuak dira, jende guztiak hori onartzen du, eta orduan euren epika jakintza moduan onartzen ditu, berak zalantzan ipintzen du, eta eskatuko die poetei hori justifikatzeko. Sofistei, beste horren beste, jende guztiak jakintsu berritzat hartzen ditu, baina berak ez du onartuko esango du. Bai, esadazu ez zergatik zareten jakintsu, eta beste horren beste politikariei dagokienean. Politikari ospetsua zara, arrakastatxua, ona, esadazu zergatik zertan datza politika, zer egiten duzuzuk ongi. Bestera batera planteatuta kontua. Sokratesen xelebrekeria edo lekurik ezaren atzean edukiko genuke itauna. Zer da edo tiestin, bai, galdera famatua. Zeinak besteak beste galdetuko liguken zergatik eta zertarako. Zergatik eta zertarako. Hau da, Sokratesek ezein tradiziori eskatuko dio justifikatzea, bai, berak aldarrikatzen duen hori. Hori, besteak beste Platonen lehendabiziko dialogoetan ikusten dugu. Bere solaskidearen gana joango litzateke, eta eskatuko lioke, bai, hain zuzen ere, esatea zergatik jendeak jakintsutzat edo pertsona ontzat jotzen duen. Badakigu zein den emaitza gehienetan, bai? Jakintza baten edo ospearen funtsatze irmo bat baino, aurkitzen duguna da lekurik eza edo aporia. Eta aporia horrek, Sokratesen solaskidea,
jakintsu ez moduan irudikatzen du. Horrek jakintsu horien, bai, haserrea sortaraziko luke Sokratesengan. Sokrates gogaikarria zen bere hirikidentzako eta horregatik deitu zuten ezpara ez izenez. Esan dezakegu, eta ziur aski hori da Joxe Azurmendiren ekarpenaren alderdi indartsuenetako bat, komeni dela Sokratesek bizitakoa ez ulertzea fenomeno isolatu moduan, baizik eta filosofiaren beraren isla edo agerbide bat bailitz. Zer egiten du Sokratesek? Zer egiten du filosofiak? Tradizio berri bat ezarri. Hain zuzen ere, tradiziori gabeko tradizioa. Zertan datza tradiziori gabeko tradizio hori? Tradizioi errespetua bai, baina erabateko edo onarpen zuzenik ez eman. Eskatuko die euren burua justifikatzeko. Hala nola, esaten hori da, Grezian filosofia hasi zela, hain justo, Homero eta Hesiodo kontatzen zuten hori, parentesian ipini, adibidez Hesiodo kontatzen digu nola sortu zen mundua, eta zein den munduan agintzen duen printzipioa, bai? Hori parentesia artean, eta saiatuko da, hain justo, azaltzen munduaren sorrera eta munduaren printzipioa beste modu batean. Zertan datza modu berritzaile hori? Esan dugu, tradizio zaharrak, besteak beste, ipintzen zuela diskurso baten balioa, justifikazioa, hizlariaren autoritatean. Filosofiak hori aldatuko du eta justifikazioaren pisua eta fokua ipiniko du argudiatzean eta frogetan. Diskurso batek izan beharko du koherentea, barne koherentzia eduki beharko du eta bigarrenik eduki beharko du kanpo koherentzia. Hau da, esaten den horrek bat etorri beharko du munduarekin. Metodo berri hori kontuan hartuta, filosofoek hipotesia anitzak hartuko dituzte kontuan mundua azaltzeko, eta zer egingo dute? Hipotesi horietako bakoitza analizatu, lupapean ipini, eta saiatuko dira faltsutzen. Zer hartuko da egiatzat? Hain justo egiantzekoa den hori. Egiantzekoa den hipotesia modu behin-behineko batean egitzat joko da. Noiz arte, egiantzekoagoa den, beste hipotesi bat azaltzen ez zaigun bitarte. Zentzu horretan, filosofoek esaten dutena, bitxia izan ohi da, bai, ez delako hiritarrek normalean esperoko luketena, eta zentzu horretan esaten da baita ere, hainbat filosofo, adibidez, Nietzsche, ez garaikoak zirela. Baina pentsatu behar dugu baita ere zer esaten digun Platonek. Platonek esaten digu filosofia, besteak beste, parrizidioa baino ez dela. Aita Parmenidesek esaten zuen, zuzen ere, izatea badela. Eta ez dela posible ez izatea. Bada, Platonek esango du bai, izatea bada eta ez da posible ez izatea. Hori ditugu ideiak, hori ditugu formak. Baina, kontuz, erlojua ez da urbotila. Eta zentzu horretan ez izatea bada, baina desberdintasun moduan. Aita Parmenides nolabait errespetatuko du zentzu batean, baina beste zentzu batean kritikatuko du beste teoria propio bat eskaintza aldera. Aristotelesek beste horren beste egingo luke. Nikomakorentzako etikan esango ligu, bai, laguna dut Platon, baina are eta lagunagoa dut filosofia, hau da, egia. Bai, Platon errespetatuko dut, baina kontuz, errespetu handiagoa zordit egiak, eta zentzu horretan kritikatuko dut lasai asko. Funtsean, nik gaurko honetan, iruzkinduko nahiko nuke, edo txalotu nahi nuke, Joxe Azurmendik egiten duen Sokratesen pentsamenduaren sarrera hau, aipatu duan moduan, sarrera hutsa izatetik oso urrun dagoena, besteak beste, filosofiaren beraren bereizgarri nagusien berri ematen digulako. Eskerrik asko.